esker onera etortzea gobidatzeatik, egia esan, atxein handiz, etorreta ez, jakita horako proiektu batean, aparte hartzea, Wikipedia noztea, ezagutza, natura eta barre hauztatzea, ba zentzu guztia hori ikusten nion, ezta. Wikipediak, esan dugu da, honetko, baina zerbaiten gatik bere izan baren badala da, proiektu kolaboratibo bat dalako, ezta. Elkarrekin egiten dalako, ezta. Eta uste dute, parke honetan egiten ari zaretena, inguru honetan egiten ari zaretena ere, zentzu horretan dikoa ez. Torre horretik behiatu dute natura artikulua Wikipedian, ez dut esaten zuen, ez? Eta bako daude ikuskera ezberdina, batez ere dagoenetik aurrera, ez da ikusten da natura espazio gatazkatsu bat ezera, ez da. Entzuten ditugun txoritxoak, ba, bizia aurre ateratzeko sekurako borroka dute, ez da, somorroak idea dituzte, jantzak dituzte, arrotzak gatazka, borroka, bizitzaren aldeko borroka, baina natura nire ikusten da, hola, kolaborazioa, ez da. Eta mali asko egin artean, kolaboratu egiten duten antidetzen egiten dira, ez da. Gizaki hori ere antzeko egiten dira, borroka, eta kolaborazioa, eta ikusten dute, bai zuen proiektu hau, eta bai Wikipedia bera ere, bazintzu berdinean dukaztela, ez da, kolaborazioaren bidetik, eta elkarren artean, ba, zitzeko, horretzeko, eta aurrera egiteko bidetik. Donostiapedia egin duena da, Donostiari buruzko ezagutza guztia, eta ezagutza esaten dugunean, izan daitezke gauza txikiak, izan daitezke gauza handiak, izan daitezke gauza zientifikoak, izan daitezke eguneroko bizitzako ezagutza. Eta, esaten esperientzia, espertuak, dira, esperientzia dugunan, ezan? Eta gizaki guztiok baditu esperientzia. Gure auzoa, familia, denotakik bizarroa, ezan? Eta lehen odak egu zerbait gure auzoa diguruz, edo ikasola diguruz, eskola diguruz, ingurua diguruz, arbole diguruz, Wikipedia bada horretarako euskarri bat, euskarri kolaboratibo bat, euskarri aske bat, horko informazioa konpartitu egiten da, eta lehen odik ditatu dezakegu, eta horretarako batea dugu Donostia mailan proiektu hau, Donostiapedia. Orduan parte hartu nahi baduzue, ba, bueno, oso erresala. Sartzen zaite Wikipedian, Donostiapedia sartu, eta horrek ikusiko duzute gure bidea, gure telefonoa, eta besterik gabe, ba, gaur, honetan nahitzen gehan bezala, ba, programtzen, ba, beste osoaren inguruko beste proiektu batzutara, ba, bihazteko, lehuzeko aitetarako animatu bat zeharte, gu hor, antolatu ditugu batzordeak, tailerrak, eta bat, ba, gu, lagunduko zaituztegu, ba, nahi zuten, Urrengo bilera, frutala, urrengo larun batean, bai, ekainaren lauan, goizeko amarterritan, emakumen etxean, Okendo kalean. Bai? Okendo kalean, avenida eta Maria Cristina hotelaren artean, etran horretan badago emakumen etxean, bat egitasun atalak ere parte hartzen dugu honetan. Eta horre ingo dugu, bat, lehenengo topaketa, tailertxo bat, ikusi. Azken finean, jakin arazen eduguna da, Wikipedian editatzea oso erresa da, baino ez da beharrez bat. Importantena da, ezagutza eta jakin bine izatea. Horrekin nahikoa da, gainerakoa, gu bideratuko dugu, edo guk erakutsiko dugu, guk erraztuko dugu, eta bat. Eta, horra horatu daiteke modu askotara, izan daiteke ezagutza jarriz, edo arkazki batek jarriz, izan daiteke bat testuak zuzen dugu, modu askotara egin daiteke, eta musika grabatuz, txorien kantua grabatuz, adibidez, dut beste modu bat gabez, ba, hori guztia da ezagutza.